Joan den azaroan, Iruñerrian egin zen eskabide bilketa bat, eta horri bukaera eman zitzaion azaro partea, eta orain egin duguna da maiatzan, Izarraldean ditugun herri guzti edo askotan, behintzat, eskabide bilketa hori egitea. Eskabide bilketaren helburu nagusia bereziki da, Nafarrok bizigaren tokian bizi garela, eskubide ezberdinak aitortzen zaizkigula, eta horiekin bukatzea. Hau da, zonifikazioarekin bukatzea. Eta horretarako egin dugu eskabide bilketa hau, 810 herritarrek bete dutena, eta adibide ezberdinak jartzen alditugu. Edabideetatik hasi, adibidez Izarraldean, tokian toki, baina toki askotan ez dugu Euskadi Irratia entzuten, ETV bat ez da ikusten, edo bestelako adibideak administrazio ezberdinetan ditugu traba pila bat euskaraz egiteko. Udalean ezin zara euskaraz hartatua izan, ez baduzu sorte ona dauden euskara teknikaria edo bestelako den bat euskaraz dakiena tokatzen zaizula, baina berez ez daudea arreta ematen nola zuzenean, erregistroan edo ospitalean gauza bera gertatzen da, dugun ospitalean sartzen zara eta ja hizkuntza paisaia erabat gaztelaniaz da. Duela urte batzuetako obra egin zuten eta hala ere dena gaztelaniaz jarri zuten, uste dut zaharrean oraindik euskara gehiago agertzen dela, gaztelania baino. Ze adibide gehiago? Musika eskolan ez dago euskaraz ikasteko aukerarik. 11 adibide bai, eta herritar bakoitzak jarri ditu berea, 810 horien artean 11 topatzen alditu. Eta honekin parlamentuan sortu zen lantalde horri bultzada bat ematea ere aukera bat da, eta horretarako ere aprobetxatu. Susanak esan duen bezala, iazko azaroan 100 eskaera ekarri genituen parlamentura eskatzeko euskarari ofizialtasun estatusa aitor diezaion Nafarro osoan. Orduan, herritarren eskaerak ekarri genituen, baina herritarren bizipenetan oinarritzen ziren eskaerak ziren. Azken finean, euskaraz bizi nahi duten herritar horiek euskara bizitzeko dituzten oztopoak ekarri genituen parlamentarioak ohar daitezen ofizialtasunaz ari garenean herritarrez ari garela. Gaur beste behin gatoz beste 100 eskariekin, alegia asmartu nahiko nuke hauen atzean 100 herritar daudela euskaraz bizi nahi eta ezin duten 100 herritarren eskaerak ekartzera gatoz, eta egia ere bada kontseiluak bide berri bati ekin diola nolabait irudikatzeko zein izan beharko lukeen euskarak behar duen estatusa Nafarroan. Berriki osatu da batzorde berezi bat Nafarroko parlamentuan ofizialtasuna Nafarra osora edatzeko, gutxienez Nafarra osora edatzeko proposamena egin dezan, eta geuk ere gero dinamika propio abiatu genuen, oraingoan ere herritarren ekarpenetan oinarrituta, hainbat hitzaldi eta tailer egin dugu, besteak beste Lizarn ere antolatu genuen, eta bertako herritarrak ere bertaratu ziren, herritarren ekarpenetatik egingo dugun proposamena izango dalako kontseiluarena. Uste dugu euskarari bidea eman behar zaiola, hori esan dugu azken urteotan Nafarroan, baina euskararen bidea elkarrekin egin behar dugula, instituzioak eta euskalgintzako elkarrekin, eta gure helburua izango da euskaldunon eskubideak bermatzea ahalbidetuko duen lege marko baten proposamena egitea.